Euskaraz egiten alduzu biek, bai alabekin eta baita zuen artean ere. Etxean bai, eta gure artean ere bai. Eta zuentzako zergatik da garrantzitsua zuen alabek euskaraz egitea? Gure komunikazio hizkuntza delako batetik, eta gero bestetik haien identitatearen parte delako hizkuntza bera ere. Nahiz eta batzuetan ez da berri izaten ez? Ze saiatu arren, erberak daukan kanpoko eraginak kristona. Ez eta telebista, sare soziala, youtuberrak. Euskaraz bizitzeko haientzako eredu zaretela uste duzuen? Bai eta esango nuke. Zuen gurasoen antzera euskaraz egiten alduzuen, etxean edo kalean. Bueno, askotan hizkuntzak nahasten ditugu. Eskainola, segere eman diot eta horrelakoak. Bueno, aitetemak ez dute beti euskaraz hitzik. Batikoak bankuko eta laneko kontu eta zari direnean, horrelakoetan beti erderaz. Garrantzitsua alda zuentzat, zuen seme-alabek euskaraz egin dezaten? Sí, yo no sé, pero estudia en el modelo D y hace el lenguaje musical en euskera también. Eta eskatzen aldiezu zure seme-alabei euskaraz egiteko? Sí, pero es que entre los amigos les cuesta mucho. Yo ya les digo que cojan la costumbre de hablar en euskera, pero... Eta zure buruari ere eskatzen aldiozu halakorik? Non egiten duzu euskaraz? Musikan eta eskolan. Eta kirola eta gila gazteleraz. Eta non egiten duzu erdaraz? Etxean eta lagunekin. Eta gero ingelesez, debez ezkegun bideo batzuk. Zuen gurasoekin euskaraz egiten duzuen? Ez, baina ikasten badute eta egiten badute guk ere egingo dugu. Quizás sea verdad que asocie el euskera con el colegio y que el ocio también sea en euskera. Podríamos tenerlo en cuenta y pedirlo en las extraescolares. O sumergirnos más en la cultura. Nos tendríamos que enterar de la programación cultural que hay y compartirla con ellos. No sé, de alguna manera desde casa animarles a que hablen en euskera, que lo vivan. Aitak badaki, baina amak ez. Orduan egiten dio hasieran amari gazteleraz eta gero guri euskaraz. Orduan gero liatu egiten da eta bukatzen dugu edo erderaz edo dena nahastuta. Gurasek esaten digute egiteko, ez badugu egiten desagertuko dela, baina beraiek lagunekin ez dute egiten. Eta ia denek badakite eta gero guri esan. Eta zuek zein hizkuntzatan hitz egin nahi duzu helduak zaretenean? Egia da. Ez gu haien eredu bat gara, erreferenteak. Eta haien gandik guk euskera espero badugu edo nahi badugu, guk ere badugu, ez dago besterik. Hausnartu duzue elkarrekin zein hizkuntzan bizi nahi duzuen etxean? Ez, ariketa hori ez dugu egin. Etxean beti horrela aritu gara, ez? Nirekin euskaraz egiten dute beti, amarekin ez dakilako, erderaz egiten dute. Baina egia da ez garela jarri konstienteki etxean ze hizkuntzetan hitz egin nahi ote dugun erabakitzen. Ez du hori erabaki. Eta guk zer? Laguntzen aldiegu benetan gure seme-alabei euskaraz egiten.